Gaur, Aranguren Ibarreko Euskararen eguna ospatzen da. Zolinan, bere 20. urteurrena gainera. Eta horregatik, Aranguren telebista onaino etorri da bertako giroaz gozatu eta noski zuengana helarazteko asmoz. Erraldoiak eta buru handiak, joaldunak, kamiseta tailerra, gaita poteoa... Tira, azken finean, mota askotako jardueraz jositako programa. Asteroideen antokira, irterak badakizuen ondiren espazio untzietan, eta sanbradan aztertu zuten, jakitxuenek ebatzia zutena, salbarurako unibertsoa, kuantifikazteke egun nura, maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoin, errugabeak zirela antzesteko. Oh, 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 oh. Eta ingurura begiratu nuen ikusteko neonezko argiak, nola ikun sentiratzen gintuen, noben esanez, azkenean gizaki orok, aurrekin behar dio bakarik, azkeneko instantean, azkeneko batxari egun nura iritsi aurretik, erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoin, errugabeak zirela antzesteko. Hau da, etortzen nahi zen 3. edo 4. urtea, eta bueno, giro polita dago eta gustora egoten gara hemen, egun pasa. Hemen denak pasatzen dugu ongi, bai gurasoa bai umeak, nik uste dut hobeto umeak pasatzen dutela, boskilikiekin, erraldoiekin eta horrela, oso gustora aritzen direlako. Ez bada lehenengo urtea etortzen garela euskararen egunera, noizbait egon gara paiasoak ikusten gutxe eta porrotxen, hor mutiloan, baina onera lehenengo aldia. Indugi taldean nago, egon nahiz hau antolatzen eta daramatzat 3-4 urte edo, eta bueno, etortzen gara urtero. Bai. Nik uste dut azkenean gurasoa, bai umea, bai dela erraldoia, daude joku, jolasak edo, bai azkenean bai uste dut azkenean igual gurasoak helduak, bai. Bai, azkenean, Mutiloan eta Ibarran eta geroz eta gehiago entzuten da euskara, joaten basara parkera edo entzuten da euskara, eta baina, da, egun astea proposena, mintzat euskara hori bultzatzeko, alumnos de San Pedro, de sexto de San Pedro, el modelo D, y que nos van a cantar
Goazen euskara bultzatzera, euskaldunak gara eta goazen denak bat egitera, hau da sekulako festa, oso divertigarria data, euskaraz ikasi lagun, Nafarroan egunen batean, denok hitz egin dezagun. Euskararen eguna sortu zen orain dela 20 urte, euskaltegian geunden batzuk, eta ikusi genuen hemen Baiaran ez zegoela euskara hitz egiteko aukerarik, euskaltegitik kanpo. Orduan, enteratu ginen ere bai, bazegoela partida bat presupuestoan eta urtero ez zela erabiltzen, eta egin genuen lehenengo euskararen eguna. Bueno, el objetivo del euskera, de estudiar euskera en el Valle, pues era que muchas de las personas que estábamos aquí en el Valle, que nos gusta el euskera, pues que podríamos practicarlo. Entonces se ocurrió la idea de que estábamos en el Euskaltegi y además de eso pues queríamos organizar la Semana del Euskera para que todo el mundo podría vivir el euskera en todos los pueblos del Valle. Entonces pues fue una idea buena y la primera vez que organizamos una semana, la Semana del Euskera en el Valle, pues la verdad es que fue una opción muy buena que tenemos y que todavía seguimos después de 20 años. Euskararen eguna egiten dugu herri ezberdinetan. Oso Baiara batua da gurea, eta guk eraman behar dugu euskara toki guztietara. Horrexegatik egiten dugu urtez urte lekua aldatzen. Aurten tokatu da Zolinan eta datorren urtean ez dakit orain ez dugu gogoratzen non izango den, baina beste toki batean izanen da. Hombre, la verdad es que a partir de que en el Valle de Aranguren se abrió el modelo D, pues poco a poco la gente va entrando en el euskera porque vamos participando en varias cosas que se van haciendo y entonces la gente está más integrada con lo del euskera y va avanzando bastante. Beno, animatzen zaituztegu datorren urtean euskararen eguna etortzera eta gurekin ospatzera. Ánimo, agur. Agur.